hombre. Kaixo! Kaixo. Zer moduz? Egunon, ondo, eta zu? Oso ondo. Muy bien. Zure izena? Ni Iñaki. Iñaki? Landajo. Iñaki Landajo. Bai. Ni Zuaitz. Zuaitz. Urte askotako. Bardin. Tak, Iñaki. Maskarian dagozen hau zer da? Atletico Lehoia. Haitu, ikusi. Ostra. Lehoi hondi ez da? Handie, ikeragarrie. Beldurratan amaten dau. Ya lo creo. Honek engantzetan botzu. Miau. Adiós. Iñaki, atletikeko zea? Hasta la médula. Hasta la médula? Esaten da moduen, bai. Osea, atletizale gogorra? Gogorra. Gaur egungo jokalariek eta ze iruditzen zaizkizu? Lehenagokan aldean apurrete baju. Baju? Eskudoa ez dauri sentitzen. Sentitzen dauri dirue. Bai, hori, dirue. Osea, eskudoa? Eskudoa... Hola, niten dauri batzutan, baina pasan de largo. Pasan de largo? Bai, gaur da boltzara. Da lehengo futbolistak? Lehengo futbolistak, gaik Txetxu Rojo, Uriarte... Goiko Etxea, Iribar... Oie zer, oie? Horreik, puro nervio. Puro nervio? Horreik, atxurtu iten horien kanfula, atxurtu. Kanpo fula, atxurtu? Gauen di. Nik eskudua auki horien bihotzean, barrun sartute. Oin baten bate ongoa, oin hola indarrak inda dabiena. Ondarragoa? Iñigo Martínez? Bai, hori. Horre bai? Horre deuko goiko nitxurea, hori... Hortik ez da pasetan edozin. Ez? Si pasa hombre, no pasa balón. Y si pasa balón, no pasa hombre. Bi batera, zero. Iñigo Martínez? Iñigo Martínez. Vale. Hori kendu gontzen realari. Oin asarratu injaku zen realekoak, baina, bueno, plantzean bin apurbete bronkatxuk egoten dire, baina, eze, haupa reala, Haupa reala? Bai. Haupa, atletik, haupa? Ba, reala, bigarren ekipoa, bai, reala, haupa reala. Atletik ez da honean olgetan, iribazi direla realak. Osa, que haupa atletik, haupa? Reala. Ez, ni izitez da Seberiokoa. Seberiokoa? Bai. Andrea Mengu daukazuela? Ez, Andrea emaztea Seberiokoa. Baita? Bai. Bio Seberiokoa? Bio Seberiokoa. Nolatan etorri zineten ona ba? Segatik? Ba, eskondute gero, etorri ginen ona, Seberion ez ziren egiten pixurik. Bai. El casao, casa quiere esaten da, esakerea. El casao? Casa quiere. Eta horregatik etorri zineten? Ugaora. Bai. Eta Seberiotik euna jende asko etorri izan da? Bueno, mirabeizeko erdi da Seberiokoa. Bostaun egitsi gora bera. Bostaun? Bai. Konkistetan ugao, Seberioko. Etorri zate? Bai. Konkista. Vale. Osetxo bat. Hor, ikusten dut atzean dagoen hori. Bai. Zer da hori? Hori, hiru iturriko iturri bet. Hiru iturriko iturri bat? Bai. Erakutsiko diazo? Bai, guazen. Leku hau, ugaun importantea da? Bai, importantea, emblematiko bat esaleitik edala hau, bai. Emblematiko? Bai. Zergatik? Ze lehenago, etxeatan esan urik egoten. Ados? Da, etorten zan jentea ona. Ura hartzera. Eta gaur egun, hemengo ura edan daiteke edo zerbaitetarako ona da edo? Bai, zan ona, jente asko etorten da ona ure daten, nuin be bai, Bai, edaten. Ze hau esaten dauri samarako behona dala. Estarrirako? Bai, samea egiten dau garbitu, eta gero bosak txorro ona urtetan dau. Bai? Kanturako onena, hau, ure onena. Hemen urten dauri kantante onak. Kantante onak? Bai, onak urten dauri, bai. Kantante de ópera edola o? De taberna. Taberna da, kantetan dauri emekure dan da, gero txikito bi edan da, gero kantante operako baino hobeak. Operako baino hobea tabernan? Vale. Iñaki, tragotxo bat hartuko eta ja kantatzeko zea ematen digun, oza? Bai, gizona, ez dudango ba. Iñaki, iruetatik eran behar da? Bai, iruetatik. Vale. Ja, zer? Jarra. Fresko da hola? Jarra dago. Vale. Oin bigarren iturria. Jak. Oin irugarrena. Ja. Oin bai, guke kanteuko ondo. La. Atleti! Iu! Atleti! Iu! Atleti! Iu! Atleti gorrita zuria, danantza zara zu gauria, herriti sortu zinalako, maite zaitu herriak. Yes! Hone bauka, Hone badeko, Badeko. Ya lo creo. Kauen sos, vale. Hau edan, eta gero boleari buelta emon. Nola boleari buelta emon? Boleari buelta emon behiako?
Goleari buelta. Ba, gizona. Ez dut ulertzen hori. Horrek dauko signifikau bet. Hiru buelta emon behiakoz. Hiru buelta. Hiru buelta boleari. Zertako? Ba, gero suerte ona emoteko herrieri. Boliari hiru buelta eman eta herriari suerte ona. Suerte ona emon. Noiz iten da hori ba? Jaien azkenengo egunean. Jaien azkenengo gunean. Bai. Hasi zen, 1940 urtean. 1940. Bai. Etorri ziren batzuk, eta emon hori buelta, eta buelta emokeran, Iñakin jauzi. Bolia? Bolea, Iñakin jauzi. Ez hauen niño rarrapa, grasi, erskerra gorreri. Zenba kilo dauzka? Horrek, daukoz, 300 kilo. Rejauzi izan? Bai. Eta gero, atzera ez diten jauzi, deinotzien burriña bat sartu, Ados? bekoagaz bat eiterko. Eta hola ezin da jauzi? Holan ez da jausten. Seguri jauzi ezkego, gaina... Morte segura. Muerte segura. Iñaki nahi nuke nik horri hiru buelta eman, baina... Bai, gizona. Nola igo naiteke ona? Ba, eskiera bat ekarriko tuntxe. Benetan? Bai, gizona. Apa, Iñaki? Ez. Epa, markatu. Hemetik, holan. Tak? Hori buelta. Hor. Hola. Perfecto. Banu, Iñaki, Hiru buelta esan duzu. Bai. Bat? Boleari momenako bueltea, zuk ez? Kauen la hosta. Zuk ez? Boleari momenako bueltea, boleari. Boliari? Claro, gizona. Ez dizut ulertu. Buelta boliari. Claro, gizona. Ni pentsau Turkiola mesala nik eman behar nitulo bueltak. Ez, hori beste kontu eta. Bale, boliari buelta. Boleari momenako bueltea. Bale, saiatuko naiz. Iñaki, harri jasotzailea bezala inberkot, Eon. Basama. Egengua. Eso bai. Bai. Me cago en sos. Bi. Nahiko izango bazta, Iñaki? Ez, beste bat emotzuzu, ez pa bere ez dau suerterik. Opa! Listo! Oso ondo. Iñaki, oain uga otar guztientzat? Suertea. Suertea! Eta zutzat eta nitzape bai. Bai, Iñaki, placer bat izan da. Aupa gu, aupa ugao, eta aupa... Aupa atleti. Eta aupa reala. Bai. Aupa, Iñaki. Aupa. Iñaki, aupa atleti. Aupa atleti. Aupa real. Aupa reala. Ta aupa ugako hiru iturriak. Aupa. Atletik reala eta iturriak. Hiru konzeptu horiek hartuta, ni badakit Iñakiri atletikeko eta realeko ze futbolista gustatzen zaizkion. Atletiketik, De La Fuente eta Iturraspe. Eta realetik, Iturrino eta Miguel Fuentes. Eta arbitro harri dago, Iturralde González. Bueno, ojo, 300 kiloko harria. Euskal Herrian 300 kiloko harrietan espertoak diren bi Iñaki daude. Iñaki Perurena eta Iñaki Landajo, Baina ojo, ugaon ez daude harri jasotzaileak, ugaon harri bueltatzaileak daude. Ba nik uste dut, bi kirolak ustartu daitezkela, biak elkartu. Harri jasotzea eta harri bueltatzea. Horregatik nagoela jantzita. Ikusten duzu 300 kilo pisatzen ditxula, 300 de hogei. Tak! Eta bi kirola hauek ustartu eta gero seguru nago oraindik sorte handiago emango digula, bai herritarrei eta baita niri ere. Beraz, Banua. Xop! Iopa. Xop! Tak! Eta oin, 3 buelta. Buelta, 3 buelta. Claro. Bat! Bi! Eta 3. Eta 3! Oso ondo. Zerrik asko! Iñaki, espero sorte handi emango diala. Ze sorte handi beharko dut, atletikeko hinua kantatuta gero, Realzalek ni Gipuzkoan sartzen usteko. Zerrik asko!